Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongitorri Sudurgorrira. Humorea, ironia, autokritika eta giza satira batzen dituen saiora. Gaur gurekin beti bezala Oskar Estanga. Arratsaldeon. Eta aspaldiko Martxelo Sotez. Arratsaldeon. Ongitorri, aspaldiko. Fernando gogoan zaitugu. Hori, Fernando. Eta orain guazen gure gonbidatuarekin, A ber, Julen Altzelai, Ekotaloak proiektuko kidea. Kaixo denei, Ongitorri. Gauza asko daukazu kontateko Ekotaloak, ni bentsat. Ematen du gauza txikia dela, txikia gara, baina gauza asko daude. Gauza handiak egiten dira. Hori, gauza handiak. Eta eko Ekotaloak. da, hori etorri da gelditzeko. Etorri da garaian. Polita da, bai eko, bai talo. Talo hitza nik maite dut. Hitza eta esan nahi duena. Ze ondo. Zo talo zalean ez nik. Baina, bueno, lehen guazen amaiakin, ze ziur, hanbeste gauza, ezta, prestatu digula. Guazen ikustera, ber. Arratsaldeon lagun Sudurgorriok zer moduz joan da astea, ongi ezta? Bueno, gaurko ere albistez betetan ator, baino ezer baino lehen gure gaurko gonbidatua agurtu nahiko nuke, Julen Altzelai ongi etorri gurera, ziur arratsalde atsegin bat pasatzen duzula. Gaurko prestatu dudan menuarekin hasiko naiz, lehenik eta behin Estatu Batuetako albiste xelebre batekin hasiko gara, eta ondoren Murtziako Ikea dendan gertatu den gertakari baten berri emango dizuet. Euskal Herriari dagokionez, Donostiako Egia auzoko albiste bat izango dugu, eta Inigo Cabakasen auziaz ere hitz egingo dugu. Nafarroari dagokionez, Altsasura joango gara, eta kulturan berriz Black is Beltza filmaz hitz egingo dugu, eta kirolean Santurtziko fitness txapelketa zeresan handia eman baitu. Eta amaitzeko asteko irudia eta bitxikerien tartea izango dugu. Ekoragarria. Hau energiengatik eta ekonomikoa, eta energetikoa. Aldealdeko lana, aldealdeko. Zelan gelitu zara? Hau bete... Eko. Hau beteko, zuzenean. Bueno, daukagulan asko, baina guazen lehen zurekin. Bai. A ber, ze ekotaloa, konta iguzu zelan sortu zen, nola, pizka bat, a ber. Oin dela 4 urte sortu zen proiektu hau, bururatu zitzaigun, betiko taloa, betiko txoixoa, irugilarratzak itzabak hau aldatu beharra dago, baina ja. Eta hasi ginen prozesu horretan, da azteko, ni nekazaritza ikasitakoa naiz, eta orduan esan genuen. Zerbait naturala, ona ekologiko atera behar dugu, eta hasi ginen pentsatzen, taloaren ideia hori aldatzeko asmotan, eta orduan bururatu izango, ekologikoan egingo dugu. Batek ekologikoan edo egiten duen, eta inorretzegoen ekologikoan egiten zutenik. Errotak edekin hitz egiten genuen da, hartuan hondik hartzen zute, kanpotik edo, mendik edo, bestetik, eta inorretzen ez zen bat bera ere ekologikoa. Orduan zen genuen, bilatu beharko dugu gure ekologiko, gure harto eko hori, ez? Modua. Hori da, modu bat bilatu behar dugu. Orduan, hasi ginen Frantziatik bilatzen, aurkitu genuen bat, baino etzen guk nahi genuen irina, ez? Nahi genuen irina zen labean xigortutako hartoarekin egindako irina. Deitzen zaio labe hartoa. Labe hartoa. Eta egiten zen Bizkaia mendebaldean. Gehien bat dola. Garai batean. Hori da, garai batean. Azkenean gauza oso erraza zen, Zuk azkenean, xigortzen baldin bazen hartoa, esterilizatzen zenun produktua. Hiltzen ziren bai arrautzak, azkenean hori historia biologikoa hartoana ez. Arrautzak jartzen dizkio tximeletak eta gero udara hasieran, ateratzen dira, eta gero esaten ernatzen da edo ateratzen da arra. Eta arra horretatik gero, tximeleta. Claro, zuk errotatik isotzen zenunean, arrautz hori hor bertan gelditzen zen. Etzan hiltzen, etzan birrintzen. Orduan, labetik ez bazen pasatzen, konsumitu hartzen, udaberria baino lehen. Eta azkenean, ziren 4-5 hilabete asko jota. Hotzean mantenduta, baserriko tokirik hotzenean. Orduan,
txigortu horrek hori ematen dio. Eta kolorea edo aldatuko dio? Baita ere, kolorea ere pixka ilunagoa jartzen dio. Zaporea ere. Eta zaporea ikaragarri aldatzen baina ikaragarri. Zuzukarri probatzeko. Probatzeko hemen orain. Merienda ordua gainera, Berriro gonbidatu eta ekotalorekin meriendak. Gelditu ginen zerbait pendide jakin nahian, gelditu ginen zerbait baino ez hain razionala, zerbait. Teoria polita da, baina praktikak ere badu bere. Badu ere, gu oso pragmatikoa gara, Sudurgorrin, Taloi buruzari garelarik, bederen bai. Bai, dastatu barra dago, bai. Lan asko dauka, Nere okerra. Bai, lan asko, baina gero eman ditu bere tekinak, ez? Eta hor ikusi genuen zergatik mito hori, ez? Taloa jan eta txera jamarrez tripajo minarekin. Eta ikusi genuen, gureakin etzela pasatzen hori, ez? Orduan, zer pasatzen da hemen? Eta zer pasatzen da hemen? Hau bai dela berri hongan. Taloa janda tripako minarekin ez joateko. Hori da. Zein da formula, Euskal Herria, Prestatu ondo. Prest. Ba, zeinek du minik tripan taloa. Ze erdipurdiko pertsona. Taloa adikto bat daukagu hemen gure artean. Taloa adikto bat daukagu Da gure zenbateko artean. urte gehiago? Bai, urtean arabera dikoa. Eta taloen arabera ere. Hori da. Ordain gaztea. Eta talo zeinek egiten duna. Orduan, Euskal Herria, prest gaude entzuteko. Sekretua jakiteko. Nahi bat duzu konta, Bueno, sekretua da ekotalo, orduan, etorri zarete guregana. Baina hau oso komertziala gelditu da, nik uste zerbait zala gehiago. Kimikoago. Ezin dira kontatu, ezta? Bueno, kasu honetan kontatuko dut. Komertziala indet eta orain ofiziala, benetakoa. Ikusteko, benetan ez dela izan marketing gauza bat, baizik eta... Pi gauzak izan digala, ez? Sukaldari gehienak, jakingo dutenez, azkenean artoa almidoiz osatuta dago, arroza bezala, garia bezala, orduan ze pasatzen da. Artoa egosten dugu, denbora, eta almidoia sukaldatu egiten da. Patata zergatik egosten dugu, edo gozi edo frijitu, almidoia sukaldatzeko. Artoa, jaso, erein, jaso, eta egotzen bada, inungo momentutan ez da almidoi hori sukaldatu. Orduan, izango litzateke, patata egosi gabea, patata gordina jatea bezala. Amigo, zuzenean taloan bakarrik hortaz pixu sensazio hori da. Pixu sensazio hori horregatik dago, almidoi hori sukaldatu gabe dagoelako. Eta plantxan ez dio denbora ematen hori sukaldatzeko hori da. Eta hori da, jende danak ez dakiena. Nik abantaila guztirik ez dizkiot ikusten, oraingo zueko taloari. Eta hor, labean sukaldatu egiten da almidoi hori. Hori da, labean sukaldatu egiten da eta ateratzen da artoa ondo. Zertu, artoa janet masak, zukeren nik umei ematen dietori masa zatitxo bat. Eta gehiago eskatzen dira. Eta gura esok, ez jan! Zaten da, beretorri honea, probatu zuk. Eta ikusten nola ez dut minik egiten. Eko. Gainera, artoak danak ditu abantailak, ez du glutenik, esaterako. Ia da, bai. Beraz zeliakoek ere hartzen aldute, lasai asko. Abantailak bainoaz. Italiarrak ere etorriko dira eta eko. Cuando venga a casa, eko tal. una pizza di talo. Pizza di baski. Pizza erik egin duzu inoiz horrekin, ez? Noiz baite esperimentu bat ditugu talo bat eta gainean pizza moduko bat jarri. Eta oso ona. Mesedez. Da nortzuk osatzen duzu ekotaloa? Ba, gutxi gora bera, Euskal Herriko dago eta bat pertsona, zonaldeka kokatuak eta zonalde bakoitzak kontrolatzen du bere zonaldea, besteak provintzika gutxi gora bera. Naiz eta nik koordinatzen dituan hori danak batera. Koordinatzen dituzu danak? Bai, nik sortzen dut nolabait esan, sortu nuen marka, sortu nuen produktua, eta gero dauzkate kolaboratzaile horiek, azkenean toki puntu desberdinetan, bere kolaborazioa jasotzen ez, bai montatu behar dena zerbait, edo adibidez Orduñako eta Laudioko gaztetxekoak laguntzen diate jasotzen artoa, orduan daukagu hor... Zer daukazu oso ondo antolatuta. Eko taloaren mafia ematen du. Azitzen doa. Eko taloaren ekosarea. Ekosarea, hori da. Ekosistema oso. Ekosistema. Hor, Euskar oso bizibilidad. Eta zein jaietan jartzen dituzte salmenta puntuak? Salmenta puntuak, azkenean deitzen diguten tokien, bai feria berezietan, bai herriko jaietan, baina herriko jaietara, bai feria gastronomikotara eta bai beste ekitaldi berezietara produktu desberdinak eramaten ditugu eta formato bere desberdinak dira.
jende asko eukiko duzu, ez? Bai, gero eta, ez? Taloa Bai, eta... hori gila da, ez? Probatzen dute eta esaten dute, jo, azkenen zuk egiten duzun gauza lehenengo gauza. Talo hartu eta pum, masazetitxo bat probatu. Eta, bai, horkoan egon nintzen Nafarro oinezen, eta jo, oinez nahi milen bakarrik eta pun, haupa talo, haupa eko talo! Eta ni, ui, zintzea. Ez dakit nun probatuko nuen talo eta ez da pelota egiteagatik, baina eski probatu dudan honena. Bai, Bueno, jendea gustatzen zaiona eta... Eta orain gainera taloa da viniloa bezala, ez? Bueltatzen ari da, ez? Garai batean izan du, orain gara benetan talo zalea izatea badu, ez? Vinilo zalea izatea. Bai, egia, azkenen talo egiten duten pertsona nahiko gutxi daude, ez? Daude betikoak, orain dela 20 urte hasi zirenak, eta guk. Da zuek. Besterik ez. Ezkontzetara joaten zarete, ez? Hori da, aurtengo 2019ko gure proposamen indartsua, ez? Baina, nola, talo nupzialak egiten dituzue, nola, pixutakoak edo... Talololo, talololo, talololo. Bai, antzeko zerbait egiten dugu, ez? Orain, ezkontzen formatu ere aldatzen ari da. Ezkontzen formatua izan hemen Euskal Herrian egiten da bakarrik banketea. Hau da, gu hau den bezala eseri. Eta kaxeroz jantzita. Kaxeroa oso atzeratua da. Kaxero modernoa. Kalkondara txuri bat, elegante, abarkekin ere. Gerriko bat, dana barrutik ondo sartuta, txukun. Bai. Eta horrela juten geha. Eta zuen juten zate horrela? Bai. Ezkontzetara. Eta jartzen geha ezkontzen direnen ondoan, eta, bueno, nik uste pasatzen dugula gu ere ezkontzara etorri dela. Ez saltzera, ez ezkontzara, goazen elegante jantzitan. Bueno, eta amaitzeko, etorkizunean nola ikusten duzu Ekotalo proiektua? Ekotaloa hasi zen jai pixkat proposamen gastronomiko eta esperientzia batzuk emateko asmoarekin, gure tokia bilatzen ari gara ezkontza eta ekitaldi berezi horietan publikoa exigentea den eta eskatzen digun formato txikitxo bat eta bertan sartzea bai atzo bertan egon ginen egiten probak izokin ketuarekin, angulekin, foarekin ere eta etorriko dena bai ezkontzetan bai ekitaldi berezietan hor dago eta bestea da, gure asmoa da edozeinek edukitzea aukera ekotalo bat etxean jateko astean edozein egunetan. Hori da gure helburua. Teleekotalo. Teletalo edo ekoteletalo. Teletalo. Bueno, ikusten dugunez, beste ideia daukazu, baduzu beste ideia berritzaileren batik, esateko... Ez? Esateko... Bai, ideia oraintxe bertan, sondeo bat egiten ari gera, dastatzeko ematen, oraintxe bertan komentatu duan talo horiek, ez? Talo batzuk nun zuk erosi aldituzu eta etxera eraman talo hautsik, eta bertan mantentzen dutela, 2-3 aste. Eta, haizu, gaur antojoa daukat aste arte bat eguerdian, lanetik etorren ez daukat ezer talo bat jateko. Eta botako dio nahi dutana, bai barazkiak, bai ontsuak, bai buruetzen zegoen guztia. Dastatzaile bat behar baldin baduzu, nik ezagutzen dut. Nik nire modua eskaintzen dut. Eskatola probadore aritzeko. Etorriko gara. Dastatzaile aritzeko. Deituko zaitu zen, esatzen, gaude egun horretan. Zer esango zenioke, ikuslei ez duten nahi proba ekotaloa? Gure gana esperientzia desberdin bada. Ez da taloa jatera bezik, taloan esperientzia kulinario desberdin bat, eta etortzea, eta ausartak izatea, zeozer berria probatzeko, ez? Berria eta aldi beren betikoa. Bai, hori da, fusio hori tradizionalekin eta sukaldaritza modernoarekin. Eta osasungarria. Garena Euskal Herrian. Sukaldaritzarekin eta... Hori da, oso ondo. Bueno, orain ja utzi egingo dugu ekotaloak eta guazen amaiarekin. Progoa daukagu frogat eko. Nik jarraituko nuke. Baina, beste gai batzu balen maite. Tripeko mina hartu baino lehen. Entzuteak ene elikatzen du. Nik uste jarraitu nahi du probatzeko. Hori da, bai. Urrengoan baina ekarriko duzu. Eroki, adas. Guazen amaia, aber zer gertatu den munduan, konta iguzu. Zenbat kontu interesgarri ekarri dizkiguzun, Julen. Oso proiektu interesgarria duzu eskuartean eta zorionak. Gaurko albistearekin hasiko gara, Estatu Batuetara goaz. Izan ere, bertan Floridako gasolindegi bateko mikrouin labean,
soilik janaria berotu eta gernurik ez dioen kartel bat ipini dute, eta honek sekulako atentzioa deitu dio jendeari. Badirudienez, gasolindegi honen alboan, drogen menpekotasuna duten gaixoen zentro badago, eta hauei gernuaren probak egiten dizkiete ea garbi dauden edo ez jakiteko. Hauek, gernua mikrobuin labean berotzearekin, drogen arrasto edo aztarna hauek borratzea lortzen zuten. Nire gairik preferitikoena, taloak eta kenduta, eskatologia, txisari buruz, zari gara. Gernua da txisa, ezta? Ni baizpa, ni garai bateko... Bueno, jende dotorek eta zuek egingo zuek gernu nik egiten du txis. Nik orain arte pixe. Guk gernua. Gernua, bai? Bueno, gernua, ez dakite, Gerni aldeen. Gerni alden. Ni txisa esaten dutu, bai. Txisa, pixa. Txixa. Eta hasieran, notiziaren hasieran. Txixe. Txixe. Hori da. Nik ondarro gome txixe, bai. Pixe. Pixe, txixe... Txixe. Bardina. Pixerreka. Hori bai, pixerreka. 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 Pixerreka dauta... Hori lagunen artean eta gizonen artean. Gizonen artean da. Gure etxen, gure askatasun momentu bat zen, balerdira begira terrazatik pixa egiten genunean ara etxeko gizonak, eta amak debekatu zigun erdoia sartzen zitzaiolako barriari, baino hori... Eta nola egiten zenuten pixa, Leonardo DiCaprio bezala, Titaniken, ez? Aizerik etzegoenean, Aizerik gabe. Zema gustatzen zaizue mutilei, Eske, hori... Baina, gauza derra da, ez? Bistak egitzu jaingo duzue. Hombre, gauza derra da. Bat ditut ezagunak, makumezkoak, lagunak. Bai, egiten dutena? Bai. Modu asko daude, pixa egitez disfrutatzeko. Modalidade olimpiko. Modalidade olimpiko, jazen iristen nuen. Eta gehiago da, gizona baditugu konpromezu batzuk. Adibidez, gizona baldin bagoaz komunera eta ikusten baldin badugu deskuidoren batengatik edo markaren bat dagoela, guk hartzen dugu, hor marka hori kentzeko ardura. Badago, bai, alako zerbait, txipa bat txertatuta, bai, zikinkeriak kentzeko edo, igual konfidantza edo itxaropen gehiago daukagu gure presioan, nik hori ken dezaket. Eta beste bat, igual ere konfiantza gehiago gure punterian. Punterian. Relajazioan. Dena den horrek punterian laguntzen du, ze, bueno, hor dago. Bada, arreta bideratzeko. Bueno, dena den hori ba, eta drogak eta hori. Nik ez nekien berotzen bazutela txisa, ez? Nik hasieran ez nuen ulertzen zergatik berotzen zuten, aski epela ateratzen da. Zer dela eta txisa berotzen. Nik uste nuen egunekoa egiteko, ez? Bintzat 36 gradu edo izango ditu, ez? Berehala hauzten joanen da, baina, nunbait droga arrastoak lurrintzen edo ziren. Fidatzeko mikroguinaz, ez? Beste teoria bat ere susmagarria. Agian Txumari Alfarok hor badu zerbait, ez dakit zen Floridan edo, Txumari Alfaro bakizue botikari paralelo arrar hori bada, parasimpatiko Nafarra, eta berak gomendatzen zuen, ere halako barka, baina nork bere txisa edantzezan, hainbai gaixotasun eta epiditeko, edo hartzeko, egia zen ez dakit. Bueno, taloan eta ez hobeto ez ez ditzagun hasi. Baina nik entzun dut egia esan norlako gauza antzeko bat superbibentziaren arloan. Superbibentzian egarriak itotzen bazaude, zurito bat txiz. Hori da, zurito bat txiz. Bai, Ezer ez da galtzen. Superbibentzian baldin bazaude apura batzean. Zirkuito itxia da hori, ez? Itxia daune bat txiz egiten duzula zuri, zuzen. Hori da. Eta droga arazoa baldin badituzu, bere hori reziklatzen duzu behin da berri. Bueno, gelitu da oso eskatologikoa, ez da? Bueno, baina eskatulo digute. Gau, txisari buruz, nahiz eta gernu deitu, txisari buruz ari gara, gernu finagoa gelditzen da, ez da? Eskatu zaigunetatik nahiko gernu ibili gara. Zurito bat gernu. Gernurik daukagun, txisa. Gernurik daukagun. Murtziako gertaera xelebre baten berri emango dizuet orain, kupoi saltzaile batek bat bira deitu zuen esanez, Ikea dendaren kanpoaldean zegoela eta ez zela inor dendatik ateratzen eta harriturik. Badirudienez, bezero batek laberinto bat sortu zuen gezien bitartez, irteerari gabeko laberintu bat, eta antze biltzan bezero guztiak irteera topatu ezinik.
Noski, gaiztakeri hau egin duen egilea atxilotua izan da. Atxilotu? Gaiztakeria. Nik egingo nuke abenduako 28. Baina, dedalo espontaneo hau, laberinto egile espontaneo murtziano hau. Eta imaginatzen ditu bezeroak tontoak bezala, barkatu baino. Ongi etorri, labirinto Ikea garrira, ez? Gauza derra da. Niri notiziaren zertzela da batek ematen dit zer pentsatuta da kupoi saltzaile batek ikusi duela. Ikusi duela. Orduan oso deigarri izan behar du kupoi saltzaileak ikusteko moduko izateko. Eta segurazki zen Ikeatuta. Ikeatuta. Normalan erosten dizkeate 15 kupoi, baina gaur. Eta gaur Ikeak ematen du, ez dakit sartu behin tatera, ez? Eta imaginatu, hilabeteak eta hilabeteak. Labirinto horretan. Gezi jarraitu. Ala nik uste gauza bat azten Zaldi dezutela, albondigak jan eta jan. Egin gernua dan arte. Bai, azten zaizue uste gauza bat. Izan daitekela marketing estrategia moduko. Baita ere. Kontu. Nik egin nuke, Ikeako jabea izango baldin banintzen, jarriko labirinto bat, hori da, geziak, berriro, azkenean erosten dezu zerbait, erosten dezu zerbait. Handik atera horretzu, baina zerbait erosita. Eta kasi dezu, dira, basila gustatzen zen, azkenean. Hainbeste bider pasa, da igual hirugarren aldian, síndrome, Estocolmo síndrome batek jota. Esaten da bezala erderaz el roce, hace el cariño. Marruskatu. Azkenean igatu, tanta malaioa bezala, ez gelditzen da. Bai. Kanikeara noanean, normalen alako arkatzak eta, bakizu arkatz txiki horiek nola dira? Hori da nire altxorrik handiena, ez dut sobera erosten, baina, karo, hainbeste bider pasata. Eta egoten dira hartzeko. Esanen nuke. Ez dira hartzeko. Nik uste baietz. Ni ez nahi sekulan egon zen. Etzara izan, bueno, pues mortzian, badago bat. Minotauroaren Ikea, Zorreatu egiten zara, ez da, horrelako lekutan, ez da, Bai, azkenean amaitzen duzu erosten nahi, behar ez duzuna ateratzeko. Da horrek gezia gainera pintzen dizutenak, ez? Jarraitu behar duzunak geziak, ez? Osa, lehena ez genuen behar horrelako gauzarik, ez? Egiten genuen gehiago... GPS orain. Ikea hartzeko. Gaina apuntatzen joan behar duzu, ez? Sistema nahiko komplexua da. Apuntatzen joan behar duzu... Gronholm alukia, zenbat unitate 8, bueno, 2, Sprafilhark, eta guretia. Eta apuntatzen duzu, eta gero bazoaz beste norabait. Oso aditua zaude, Ekotalorako, ze igual ekotalok egin dezakealako zirkuito bat ere, baina hori ba... Zirkuito gastronomiko bat. Baina gehiago, San Telmo museoan... Egun horretan geziak nik jarriko ditu. Hola, borobil batian, taka. Eta gezi bakitzen epinizkalo bat. Ekarri nahiko irin. Bueno, soberan. Irin. Venga, hori urrengoako. A ber, Amaia, guatzen urrengo largak. Euskal Herrira gatoz orain. Donostiako Egia auzoan adinekoen bizipenak entzun ahal izateko telefonoak ezarri dituzte kalean. Bizipenak entzuteko. Osea, kezuzu eskaletik eta telefonoa hartzen duzu eta entzun egiten dute, ez? Grabatu duten bizipenak. Amatxirekin merendatzera joan beharrean, hor baduzu Euskalo zeinen amatxiren kontakizunak entzun gai, o? Ez dakit farregin edo negarregin, berri honekin. Igual hobena benetako jendeakin merendatzera joatea, ez? Nahi dute jendea jakitea, bez, nagusien bizipenak eta zelako gauzak. Ale, amatxe, igual zein merendatzera. Amatxe kontatuko dizu, ez? Grabatu hemen, banoan ni bitartean txoin, baina grabatu hemen eta ikusiko entzuko zaitu pekineko bat. Ja, WhatsAppaz, ja, nazka egin da nagonean, orduan txe joan ere iz, telefono hortatik baditzera. Euskal Herria amatxiren... Baina jende askok osasunean irabaziko du, Farmaziara joaten direnean, tabernagileak ere osasunean... Osasun psikologikoan. Dezu, historio horiek... Historio horiek entzutean... Bai. Jende asko dago hor kaltetua horrelako... Batez ere, helduak beraiek, gaixoak. Kaltetut ari baldin bagara, desvalorizazioa zen erren garai hauetan, nik uste gaixoak daudela
obsesionatuta, guk ere balio dugu edo gu ez gara... Balio dutelako. Gu ere balio dugu... Balio izan dute eta jarraitzen dute balio izan dute, edukitzen. erabili izan ditugu, zenbat lan, dio erabilitzeari gara orain ondorioak... Jubilatuak jaz tira sekula erretiratzen. Probesten ditugu alden guzia. Baino, historiak eta olako gauza... Baina hori interesgarriena. Diot nola askotan dauden zentzua galduak, bueno, alde batetik ez dakit zenbat baloratza ditugu, baina bestetik zenbat baloratza duten haiek, ez? Osea, kontatu beharra, behar dute ez? Behar dute asko nik uste, benetan sinisten dutelako, ze gurain beti mugikorrari begira haude. Haien esperientziaren baloreari ez diogu garrantzirik ematen. Eta gainera galdu da, funtsean. Ze badakigu esperientzia dutela, baina orain uste dugu gu gehiago dugula. Hori pena da. Hori kuriosoa. Ja. Eta beldurrez, ez? Haiek beldurrez begiratzen dute mugikorrari, eta gauzak azkarri doaz, beti joan izan da, ez? Aguretzen garenean edo, munduaren abiadura ondiago bihurtzen zaigu. Ez gainera. Hori da, eta bada, tio bibo bat ezin igo gabiltzana. Baina danak izanen gara, zorte pixka batekin, danak izanen gara egoera horretan, uneren batean. Eta polita da, ez? Esperientziak badu bere balioa. Niri asko gustatzen zait, nagusiei entzutea eta... Bi amatxi eta tautxiri grabatu nien, grabatu ez, barka, apunteak hartu nizkien, zetzen nuen grabadorarik garai hartan, eta etzago mugikorrik, eta hartu nizkien apunteak. Oso, polita kontatzen dituzte. Ni gure herrian ere grabatu nituen hori mona batzuk, baina hori, berri hau ederragoa izango zen, benetan egongo balira lekuak prestatuak hirietan, non pertsonak egon daitezken, eta edozeinek aukera izan, ekotalo bat erdian, eta solasean aritzeko... Eta konbertsazioak, hori asmatuko dugu? Talodromoak. Talodromoak. Irekita, zerraketik, bostetatik, maikak bitartean, arratsaldetan, eta amatxerekin jateko, eta izebekin, eta tautxirekin, eta izketan aritzen. Eta aldatu, eta orain benga, zure amatxirekin, zure amatxirekin. Baina zer, zeinekin hitz egingo dute? Talogileekin edo beraien? Talogileak, xuxen. Talo txikitxoekin, akandora furi horrekin abelen baduzu. Eta hori, talo batzu, eta baso erdi batzu, ardo. Baso erdia ez dakite, gomendagarria den, Baso erdia. Gainera horrek historia distorsionatza ditu pixka bat, Baina ohartzaitez, esagerazioa baliabide literario bada. Bai. Kabider joan ginen da, ez behin baino ez. Ez dakit interesatzen zaidan Aberazten. Nik uste baiat. Ea. Bota dugu gurea, eta gian norbaitek Euskal Herriko enprendetzaile batek hartuko du ideia. Euskal Herriarekin jarraituz, hasi da Inigo Cabacaseen hilketa argitzeko epaiketa. Epaiketa berriro, Osea, que ya... 6 urte, geroago. 6 urte, drama dramatikoa da, zelantzarik gabe, horren beste luzatzeak ere, ez du bat ere laguntzen, ez? Zuma luzatzen dute gauzak, Justizia, ez dakigu sobera justizia den, justu ez da gainera geldoa. Bueno, esango zu, esari zara Oskar da. Ari notiziari umore atera nahian. Ezin esko, orduan aldatuko dugu. Orduan... Zaiatzen gara, batzutan. Gero nik uste horrelakoek, nik uste dut nahi egin daudela pixka sensazioa emateko de bueno, bale, nahi duzue, baina alegia, botereak badituela bere estrategiak, benetan ikusteko, hemendik ez zarete pasako, edo bere haien burua babesteko, horrela zenbat eta zenbat, eta eske oso nabarmena da ikusten da ezberdintasuna, eta beraien manejatzen dute, orduan argi da norbaiti... Manejatzen dituzten denborak, gainera. Da oso artifiziosoa da, eta gainera ezagun da, nabari da, ez? Frustrante. Nola luzatzen dituzten epealdiak, igatzen den azteko memoria, ez? Eta halako tragedia baten aurren gizaki orok jotzen dugu superaziora, gainditu behar dira, ez? Halako disgusto erraldoiak eta injustiziak. Eta superazio horretan aber inori bazten zaion, baretzen den gizartea, edo euskal sektore konkretu.
Baina horretarako nik uste Euskaldunak neko memoria honekoak garela, ez? Bai, Esan nik genuke. uste dut memoria hona dakagula. Nahiko gogorrak, ez? Batzutan ez gara konturatzen kontrarioa zein den, ez? Azkenean, benetan hor drama bat gertatu da, baina drama zurekin eramateaz gain, beste drama hori ere sortzen da, ez? Azkenean ez dituzu drama, baizik bi drama. Bai. Eta biak bat betirakoa da, eta bestea luzatu egiten da azkenean, asko nekatzen du horrek, ez? Bai, hori egia da. Baina gero hauen atzean dagoena da, azkenean horrelako gauze baukate zentzua bere hortan eta gero eredu bat diren heinean ere, ez? Eta hori badakigu, orduan eredua den heinean ere, eredu horri ez zaio garrantzirik eman nahi. Beste kaso batzutan ez, kontenedore bat erretzen zenean, eredu horri garrantzia eman nahi zenean bezala, eredu honi ez zaio, ez? Ba, bueno, ba, distripu Bai, kajero automatiko bat edo bizitza bat, ez? Adibidez. Baina nor dago atzean, ez? Bai, justiziaren balantza horrek ez dugu funtzionatzen. Beti izatzen dugu, ezta? Justiziak ez da, ez? Itxua, edo gogorra, itxua, eta, ez? Ikea aurreko onzeko hori bezala, nahi duen ikusten. Bueno, ordanetarik egongo da bai, espada, ze. Laberinto batean sartu baino lehen iguala. Laberinto judiziala, hori ere. Ba, bai. Bueno, animo. Hori, animo. Ciudadanosek jakinarazi berri du azaroaren 4ean ospatuko dutela Altsasun alderdiko ekitaldia. Ai, zeuki. Hombre! Hombre, baukagu. Hombre! Altsasu. Altsasu. Kasualidades. Albertekin Bai, kasualidadeak ez dira existitzen, ez da? Kasualidad. Hombre, hori izan da Altsasu. Altsasu, herri jator bat. Espainiar estatuak, Espainiar imperioak zenbat herri izango ditu. Bai. Ciudadanosek eskaino gehien dituen. Bai. Zonaldea, herria, bai. 300 bototik asko jota ez dakit 50 piko izango zituen Ciudadanosek. Datua irakurri nuen, baina atzen du zait. Nafarroan ez du zinegotzirik Ciudadanosek. Oraindik. Izanen du abian, baina hor dagoena ez duena. Marketing estrategia. Eta... Marketing gustatzen zaizu, Baina, bueno, joan daitezkere Antartidara, ez? Boto eske, edo... Haino, Ciudadanosak argi du, gu gara ausartak, eta bagoaz arriskua dagoen lekura. Arriskua, eta gainera gero digo, mitina eta gero gainera taberna batetara joango gara, pintxo bat jatera. Herrikora, joango gara. Ez dugu heldurrik, badakigu gure kolega izar egin zieten eta zein justizi baino. Eta kioskore egongo gara, eta... Yo soy el novio de la muerte, kantatuko du. Era esankia. Horre hon behar zara prestado. Bai, eta guri kontratatuko digute ziur. Ziur nago. Bai. Kompromiso gogorra izango zen. Egia da. Badut primizia txiki bat honen inguruan, ez dakit esan daiteken. Ezagutzen dut pertsona bat deitu dutena, aurresku bat dantzatzeko Albert Kotxetilla iztea. Ba ez da uste genuen bezain txarra orduan Alberta, bera bat azkenean sentiko eta zen Eta auskalo zergatik, agenda arazoengatik edo azkenean ezin izan du. Eta ez dakit ze... Baina, deitu diote, bati, dantzatuko dugu zuen. Egon prest badazpadan. Beraz, taloena... Bai. Egon prest. Telefono dira, baldakizu eta talo laranjarek egiten. La bezeran egon da... Laranja. Bueno, jarriko dugu mondeju bat eta txorixo bat. Ciudadanos tartean egon da euskalo zeirin klase eskatzen dizuten. Bai, egia da. Kolombiakoa. Eta joanik zalantza daukat, horrelako ekitaldi baten aurrean, zalantza bat daukat, ez dakit joan edo ez joan. Ez dakit euskaldun bezala olako deialdi potente baten aurrean zer den eraginkorragoa. Joan edo ez joan. Hemen egon beharko zen bosketa bat, ez? Eta ikusleak ezatea, ber zer gustatzen duen. Joaten baldin naiz, niri gorputzetik aterako zaidan izanen da gauza itxusiren bat. Nik uste dut horretarako bideratua dagoela. Kasik plastiko beltza eta nola erabiltzen duten alardeetan eta nik hori ez nuke egin nahiko. Igual politena da talodromo bat sortu herriaren beste puntan eta Albert eta bere adiskideak eta doentokean lasai utzi
herria Kolega itxita. bezala, Alberto eta lotura, ezta? Mira, hau da, zuen izan etzera, lasai egon, hitz egin, egin zuen. Zure borondatea, Zer egiten duzu ezue, kola debate txiki bat, o briska txapelketa relampago bat, ez dakit, haiek egingo dituzten gauzak, ez? Eta gainerako guztiak, beste toki batean, beste zerbait ospatzen. Talodromora. Talodromoan. Nik uste hori dela eraginkorrena. Eta gainera, istilu gutxiago sortzen du, ez da hainbeste sarratzen. Baina ez da esan nahi zu, igual istiluak sortzeko asmoarekin igual egin duela olako proposamena? Deialdia omen da Guardia Zibilari errespetua zortzaio. Hori da, haiek hautatutako leloa. Oskar, zalantzak ja lasaiago gelditu zaizu. Beraz, Hombre, talodromo baldin dago, nire ez du zalantzak. nik errespetua askoz ez handiagoa diot taloari. Talodromoari. Jakina, eta Guardia Zibilaren kasuan, nire kasuan errespetu baino Errespetu. beldurra. Beste gauza bat da. Azalduko dizu, beste Errespetua egun eta beldurra batean. urrengo baterako utziko Hori da, dugu hori da. orduan, A ber. Haze ateraldiak dituzuena, baina gai ez aldatu behar dugu. Dagoeneko zinemetan da Fermin Muguruzaren Black is Beltza filma eta oso kritika ona jaso ditu. Izan zarete zuek ikusten? Black is black, black is black, Jendeari gustatzen zaio, ezta? Ez dut ikusi, trailerra ikusi dut hori, baina... Nik ez da, ni zurekin bat dator. Pelikula ere ez. Eta gustatu zait. Bai, ezta? Helduendako marrazki bizidunak, gauza Bai, derra bai, da. Adiskidetu behar dut mundu horrekenik. Gustatu zitzaidan. Dena, badakigu, bueno, nik ez dut ikusi ere, baina irakurri dut, eta Muguruzak sortzen ditu maitasun eta gorrotoak, gaur egun. Bai, gauza biak ezta, jendeari gertatzen zaio. Personaje... Zure gustatzen zaizue Fermin Muguruza? Bai, gure denbora, gure garaikoa izan zuena gehiago, gurea ere. Gogoratzen zarete abestia hori, kolore bizia, Bai. arrazake... Gu gehiago gea korrikakoak. Korrikako abestia Big Beñatena. Hori da. Mundu bat bildu. Hori be, bai, baina hau pelikula gehiago dator, ez? Beste arrazakeriaren puntuko beti, ez? Niri abia puntua ere gustatzen zait. Iruñeko Bai, hori erraldoiak oso izan daitezen abia puntu hori. Abiapuntu oso Gainera, polita. ez dakit, Da Iruñan baltza. horri buruz hitz egin izan da askotan Iruñan, esanen nuke, ez? Joan ziren Iruñeko Joan ziren, Nueva erraldoiak, Yorkera. erraldoi izateari ustera, zege hor bosgarren etorbidean, halako etxe puskekin, King Kong ibili zen erraldoiak gelditzen dira nahiko eskaz. Ez? Hori politia dira, alde zarreko kale estuetan. Horra ezten da, ez? Gidoia, ez? Bai, eta historikoa izan zen, hori egia izan zen. Badut anekdota bat horren nikuaren ere. Bueno. Dantzariak aipatu ditugu lehen, edo bitza eta horrezkulari bat, eta Iruñeko dantzariak deitu zituzten ara joateko. Eta desfilatu zuten erraldoiekin batera. Eta hietako bat, soldaduzka egiten ari zen, Afrikan, Melillan edo hietako Aspaldi zen batean, orduan, 65ean. Eta, dantzari hona zen, baina soldaduzka egiten ari zen, da Iruñeko alkateak edo dituzun Euskalo zen militar klasek, eta haizu, behar dugu dantzari hau, erraldoiekin batera New Yorkera joateko. Eta gazte horrek, garai hartan gaztea zen horrek, ibili zituen Afrika, Europa eta Amerika egun berean. Ontzen 3 kontinentetan egun berean. 65ean. Soldaduzkatik zuzenean hegazkina hartzera, ez dakitzen Madrilen edo, eta handik New Yorkera. Egun berean 3 kontinentetan egon zen. Gizon horren historiak entzungo gintuzke telefonoz, ezta? Adibidez. Ikusten ze polita diren historia zarra. Hori, bai. Ekarri hona. Ekarri egin behar da. Ekarri. Entzun bakarrik ez ekarri. Igual Melillan Publikoa bostean ez geuden inor, ezta? Horrenaz proiektuan ez Ez, nik onartuko 10 urte falta zitzaizkidala egoteko. Amapiko. Amapiko, gazte zikina. Denbora faltatzen zen, ezta? Baina bai, gustora entzungo genuk, ezta? Bueno, orain, hau ere ze izan da, trailer, spoiler, Hau, influencer... baina hasierako Hau hasiera da. Hasiera. Hasiera. Bai. Telekatu egin zieten, ez dakit zer, ez? Orduan, esan, San Ferminak San Fermin, erakargarri gelditu zait, zerbait erakargarria film honetarako. Polita. Trailerra bederen, bai. Nahi dugu, ezta? Ikusiko dugu, dena. Ea. Ari. Kirol albiste baten tartea orain.
Santurtzin ospatzekoa zen fitness txapelketan, 28 parte hartzaietatik 25ek uko egin diote parte hartzeari doping kontrola pasatu behar zutela jakitean. Beraz, 3 soilik parte hartu dute. Eta pixa berotu gabe, eh? Pixa berotu gabe, eta Albertek ere igual entzun parte hartuko. Orduan, hiru besterik, bueno, ja podiuma eginda dago. Nik ez nuke egin. Baina, zein lehen, zein bigarren eta zein bigarren? Bueno, hori zozketa bitartez. Zozketa bitartez eta maiketakora, ez? Mus txapelketa bat. Baina hiru besterik ez? Hiru. Baina, tapailea. Tapailea, ezer. Hori. Epailea... Animatuko zen, bueno, igual ez, gero bikoteak zein... Zeinekin. Bai. Baina, ez aztu baino fitness da kontra. Fitness? Ni fitness ikusi behar izan dut, fitness da croissant moduan agertzen diren... Fitness daude fibroso, ez da? Kulturismoan antzekoa, ez da? Baina fin, ez da? Baina aldatu diate izena, ez da kulturismoa, ez? Emakumetan? Oso kulturala dena den hori ere. Kulturismo, izanen balitz eskulturismo. Gehiago. Kulturismo hitzak ez zentzurik. Kulturismo. Hori, gustatu zait, eskulturismo. Eskulturismo, igual. Eskulturismo. Croissant ere politaz, ere. Croissant. Zelako itxusia gelitzen da, ez da? Hori. Nahi ez gustatzen. Croissant. Ja, mugitu egiten dute, hola... Itxusia gelitzen da, nik ez dakit. Bueno, sartzen dira hor munduan, eta gero... Itxusi gelditzen dela esateak ez du konfidantza hondirik ematen. Esan nahi dut... Bueno, beraientzat oso polita. Ematen duela esaten dudala, ni eredu horretatik urrun egin nagoelako. Inork inbidiaz edo, ari naizela pentsatzen aldu. Ez dut uste inork hori pentsatu. Gustatzen zaigu fin daudenak ere bai, fin daudenak. Fin daudenak. Bere trajearekin, fajarekin... zelako ondo dagoen. Hemen dago gure fitness daukagu, gure fitness propio. Honek biak argal ondo oso, fin daude. Estupendo. Gu croissant baino, gehiago talo airea. Honek dira fin oso ondo. Txorixotxuak, Fina, baina ondo. Kanpotik eta barrutik. Zuen... Ni barrutik ere fina. Fin eta ez dopin. Ni nahi gontxo izatea. Ni barrutik oso fina naiz, baina gero ez dakita. Kanpotik bai gizona. Bai. Fina gizona. Baina, gustatzen zaigu, bai finak eta ez finak, baina ez gehiago, ez prefabrika... Baina eskulturista dopatuak, ez. Eskulturista dopatuak. Hori da. Horko bestudiotan ikusi ondo patu nahi. Baina bakoitzak egiten nahi duena, ez da? Bueno, bakoitzak egiten nahi duena, baina legalki. Ondori horik eragin gabe. Hiru merito hondiko horiek bezala. Horrek hirurak honen. Raka, bestea, raka. Esteroide taloak jaten. Talo, esteroide taloa. Taloak bai. Olakoetarako, esteroide taloa. Jarriko nuk, asmatuko nuen Baskulinari Zenterren, egon ginen ere, bueno, talertxo batzuetan eta sportalo asmatu genuen. Sportalo? Izostarrekin? Superalimentuekin, txia, lino, ez dakitze, horrela gehitu masa. Eta sportalo kirolarientzako. Sportalo. Talo barritak. Esportatzeko, claro. Esportatzeko ere, nik sport kirolagatik esaten duen ere, baina sportalo. Baitero, sportalo. Albert etortzen denean. Hori da. Hori izan behar dut. Hori izan behar baita, bai. Bueno, Amaia, guazen aber bitxikeriekin, ero azteko irudiaz, ero ezer kontatzen diguzun aber. Asteko irudi moduan, hispanitatearen eguneko ospakizunen irudi bat ekarri dizuet, aurtengoa Sánchezen lehenengoa izan da presidente moduan, eta fuera eta okupa bezalako oihu ugari entzun behar izan ditu. Fuera! Hori nola egiten dira, rekreazio, telebistan egiten dira eskotan. Fuera! Okupa! Afutxi! Fuera! Sánchez! Okupa! Itxusi! Pelota! Eta gogorra behar du izan, hola, bizita gero, norberak bere... Arantzazu nola sentitu duzu hemen, gertutik
Halako bortizkeriarekin gainera. Izan da... Izan da gogorra, ez da? Oso gogorra izan da. Baina soldataren barruan doa hori, ez da? Hori da, dena... Olako lanpostutan... Bazegoen txiste bat, ez da? Hau alda arbitro eskola, eta bai, zer nahi zu puta seme horrek. Ze esate zeuta! Honek ez di balio, beste bat. Eki behar duzu, ez? Ofintzia. Ofizio bakoitza baitu bere gauzak, ez da? Irakasleak ere badakizu horretaz zerbait, ez? Irakasleak bai aurriko duzu, ez da? Bai. Azala... Larru gogorra. Bai, bueno, desfile horretara jotegatik. Joan izan ez balitz? Bueno, hori igual ordun ere. Ordun ere, amutxi! Baita. Kontua zen... Kakati! Antisistema! Eta kontua zertzen egitea. Fuera! Kontu zibili batzuk horrekin hazi iten dira, eh? Ara? Bai, pertsona batzuk badaude, esate dute atentzio aditzen ari naiz eta hori da nahi duena. Honek jartzen da, hitz egin dezatela nire buruz nahiz eta gaizki izan ere. Hori da, hitz egin dezatela. Monosilaboak izan arre, Hori da. Ez dakit, bere lanaren barruan sartzen da, alako desfiletara eta joan behar izatea, baina gogoan dut, bere aurrekariak, behin Mariano... Mariano? Oi, oso esaldi politak utzi ditu, Bai, ez da? Literatua. Eta behin esan omen zuen, esan zuen, ze grabatuta gelditu zen, zera mikrofonoa irekita zuen da, ez dakitze bilera klase zen, bihar joan behar dut, desfile koñazo horretara, esan zuen, txusi hori, koñazo. Desfileari buruz, horri berberari buruz. Afutxi! Afutxi! Mariano! Ez sartu alduekin, Mariano! Baina berari, ez zieten fu esan aspergarria zela adierazi zuenean? Desfile hori aspergarria zela esan zuenean? Berari ez ebez? Ez, hor guztun dut datua. Hor utziko dugu. Euskal Uze publiko klase jaten desfile. Ai, fein. Hori, ze publiko dagoen, Bitxikerien tartea orain lagunok. Postureoak ere bere arriskuak ditu. Zuek selfie zaleak zarete? Kontu zibili, zeren eta 2011az geroztik, selfieak egitea modan jarri zenetik, 259 lagun hil dira selfie bat ateratzen. Azkena, urriaren 12an izan da, Panaman emakume portugaldar bat hil baitzen selfie bat ateratzen ari zela. Ikusi bideoa, izugarria da. Ya. ¿Dónde está la loca? ¡Ahí va! ¡Mírela! ¡Ya la vida se cayó! Eta okerrena kontatzen duenean berriek badula farregarritik zerbait, ez? Selfieak egiten. Nik ez dudan ulertzen da, hor grabatzen zegoen pertsona, zelan alduen grabatu hori? Bai, ezta? Nola harrapatu du momentu hori, ez? A ber, ni hori banago ikusten banaiz konturatzen, hori ikusten dudanean, ez? Nola dakigu hori ez izango litzateke montaje modu bat, ala? Ez dut uste, gertatzen dira... Ikusi gabe neukan, nik ere. Ez dakit zer esan. Ja, ezke horrek gauza oso gogorrak dira. Ze jende asko igual doa gidatzen eta selfie bat egiten eta istripu eukitzen dute. Eta gero Twitterren justo, ero Facebook, ero... Ez da, sare sozialetan jartzen daude, bertan momentuan, ez? Eta igual istripua eta hil egin dute, eta azkenengoko irudia pertsona horrena egiten zegoena. Badaude bideoak, ez? Hanbeste daude horrelako gauzak, ez? Esan egiten dute, nik ez dut ikusten batik. Esan da dago, zenbat 200 piko... Bai, gero eta gehiago, jendea gero eta gehiago bere buruari igual leku batean, eta erori, eta hor gelditzen da zure irudia. Esan duenean ezin sinetxin ebilen, eta bideo ikusi eta alare ezin sinetxin abilen. Claro, nik ez nekien bera bazen bere buruaren bideoa, ero beste batek grabatutakoa, baina obrero batzuk ondoko arekin. Selfie itzak adirazen edu, bera zela. Baina bera zegoen selfie egiten, baina bere irudia ez da gelditu. Grabatu dute kanpokoa. Bai. Batzuk daukate bere buruaren selfia azkenengokoa. Istripuaren aurretik. Eta zu imagina hori? Zu familikoa bazara? Hau zorrozten da umore bila,
manen genuke igual aste betez. Ni txiste bat badago oso errexata da eskelarako argazkia bai aterata dutela hori, baina hori da. Hau da, humore bat zautzatzen zaio. Baina besterik gabe pixkatola otzetik eta errespetutik. Okerrez badago bada sariketa berezi bat, Darwin Awards edo deitzen dena, Darwin sariketa, eriotzik tontoenari saria edo, eta Darwin izena dute sariek okerrez banago, ze normalean halako eriotza imprudentzia edo temeridade baten ondotik datozelako, o datorrelako, eta, karo, darwinismoa gertatzen da horrez, imprudenteenak badoazkigu eta prudenteagoak garenak hemen gaude, oraingoz. Hori zen... Eskelaren paretik zegoan hau ere. Bai, honek irudia gusten digu, guazen beste. Bai, selfie. A ber, kontu zibili berda, guazen. A ber, guazen urrego... Zaindu your selfie. Zaindu your selfie. Eta beste bitxikeria bat orain. Murtzian emakume batek erditu eta handik 2 ordura soilik oposaketako azterketa egin du erditu duen logelan bertan ospitalean berak hala eskatuta. Umeak lagunduko zion. Oski, la postua Horrelako berea da. funtzionarioa behar dut. La postua berea da. Alako implikazio baina... Bajarik ere eskatu gabe. Azterketa prestatu du emakumeak, ikasi du. Aurdunaldi guztien zehar. Gainera, hori... Zer du lehentasuna hemen? Meritua dauka. Meritu doblea, nik ez dakit zergatik egin arazi zioten azterketa. Ja, jarreran gate bakarrik... Bakarrik bikain, ezta? Bikain, horra. Zu jarriko zenioke bikain, ezta? Nik bai, zalantzari gabe. Oso jarrera baikorra, ausarta eta erantzukizun handikoa. Entrenatua. Kontratatu behar dute. Bai, ez dit bajarik hartuko. Eta zalantza egiten dut, 24 ordu ere lan egiteko kapaz izango den, Prez? Hori baduentzat, ez? Esan dezatela, gero, funtzionarei buruz. Hori. Eta emakumei buruz. Hori, emakumei Esan buruz. dezatela, Zenbo gero. bider esaten Hombre, dutena. gizonezkoei buruz ezin dute esan ez du gerditzen. Laster hasiko zaretu bai erditzen. Ez gure esku baldin badago, akago goizateria, Futsi. Mutilazkoaren nahi dute, ez? Beriek esaten dute. Bai. Gustatuko litzaiak. Bai, esaten dute. Esaten dute bai. Eta hilekoa. Kakati zikinak. Bueno, zuen Hombre, zentzaten duzu benetan. nik baiezkoa esango banu ez du zentzorik. Zer hori da, bari joango nintzateke Martera. Ezinezkoa denez? Oraingo, gertu da, eta aurdunaldiare hortxe Beste era Martera euskalo. egiten badut, pero hain gauza asko Okera aprobetxatuko dut, esateko ez nagoela urdun. Lehen begiratu dira Galdetu behar nizun, Martxelo. oraindik ez. Hendik ez. Zelako exageragoa da Martxeloa, Baina talo asko jandakoa. Taloaren jakintza berarekin. Taloaren jakintza. Talo jakituna. Indartsua. Indarra ematen du taloak, ezta? Hori da. Indarra ematen. Talo zientzia. Indarra eta begira ez aurpegia. Talofilo. Azal bikaina dauka. Talofilo zikina. Eta ongi jan, ta gero, talo. Ongi jan, talo. Talo. Baina gu ez goaz lotara, Gu amaiakin guaz orain. Hori da. Lagun Sudurgorriok hauxe izan da gaurko prestatu dudan guztia, aste ona izan eta hurrengo saiora arte. Eta zuri Julen, mil esker hemen izateagatik eta animoak zuen proiektuarekin. Berki Amaia, eskerrik asko gomidatzeagatik. Aio, Gura Amaia. Aio. Bueno, orain guazen satiraren txokora. Hemen daukagu irudi bat. Ámense unos a otros. Elkar, maita zaitezte. Eta maita ezazu taloa nere gorputza. Taloak baitatzen zaitu asko, Egin ezazu hau nere omenez. Ostialoak. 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 Gainera bezak ostialotan izango dirateke. Bai. Ostialotan. Hor negozio Hor dago, itzela, berriro leheko deklibea. Bai, gainera. Eta zaporeak landu. Glutena ezin dutenak jan, ezin dute hostiarik. Espiritu taloa. Dute hosti jarri zen. Hemen dago, talo, eta hor, alako, edo
enkajeekin. Bueno, sello moduko bat, jainkoaren gurutze batekin, jainkoaren aurpegiarekin, Krismoi bat, talo egin eta bai. plast. Santa Teresalo. Santa Teretalo. Bai, dira. Hor daude, Eta ordenak, eta mezu hori, Gustatu zait ostialoa. Ostialoa. Bai. Txikitxoak, ez? Txikitxoak. Txikitxoa. Ostialoa. Bai. Hau da jaunaren ostialoa. Janau eta bazkaldu. Jana. Eta hori bat, sport berzioa. Sport berzio hori. Elija ezazu zure gorputza eta zure arima aldi berean, ez? Ostialoa. Eta txistor puntxa batekin edo, bueno, Punta batekin. Txuxa motxurrak, eta maita zaitezte elkar. Ikusten dut. Eraman gaitzan ezu kampaina egitera. Katedra batean, Eliza batean, San Bartolome, ez? Eliza, adibidez. Bai. Lengua da kusara. Hemen bentsat ideiaik, ez zaizu kontatzen. Marketing aldetik eta, behar bali mauz inolako aholkurik eta, bakizu, den Pepe Bazkari baten truke, ardondra batzuk eta gero... Hobe duzu dirutan ordain dugu. Pili eta mili, kontatzen dituzu, eta... Hobe duzu dirutan ordain dugu. Bai. Bueno, amaitu egin behar dugu ja ordua heldu zaigu, eskerrik asko Julen, zurekin egotagatik. Konbidatzagatik. Placer bat. Oso ondo egon gara, taloak eta desiatzen gaude, hurrengoan ekartzeko. Berriro ere beste deialdi bat eta prestatu gaitu gure. Hurrengoan, apunta hau, Eta taloak ez bagaitu guk bilatuko dugu taloa. Eslogan, itzela. Taloak ez bazaituzu topatu lasai, zuk topatuko duzu taloa. Eko taloa. Hori da, ez da berdina taloa Eta eko taloa. hori da. Zuei bai, eskerrik asko, Oskar, Martxelo. Mil esker zuri. Beti gurekin egotagatik, eta batez ere zuei, eskerrik asko eta ondo ibili. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.